eta ulertu zuen ateak ere baduela. Autodefentsa mekanismo itzela. Irekitzean topean eusteko. Bortizki itxezkero, kolperik ez hartzeko. Gabein topea usteko, kemena aurkituta. Erabat zabaltzean, berez itxiko dela. Inertzia gentik aitzak bultzatuta. Inertzia gentik aitzak bultzatuta. Bolada berriak, barrura sartutako guztiak, komodako kaxoian sartu, emekin maite kiro, atondu, atondu. Inertzia gendik aitzak bultzatuta. Inertzia gendik aitzak bultzatuta. Kaixo Birgit, eskerrik asko. Kaixo Joni, mila esker. Gonbitea onartzeagatik. Bueno, inertzia kantua entzun dugu. Diskoari ere izenburua ematen diona. Eta disko orkestu eta berehala gainera zuzenean jotzeko aukera izan zenuen Mukuru jaialdian. Zorionekoa zara, ez? Bai, bizi-bizian. 10ean atera genuen da 13an jo. Ez da, ohikoa da, ez? Baina, bueno, aurreratuta, programatuta zegoen Mukuruko jai hori, danak ezagutzeko, nituen danak ezagutzen, Mukuru kolektiboko jendea, eta zoragarria izan zen gaua, pasada bat. Zagitzen bat talde jo genuen, bakarlariak ere, eta inertzia aurkeztu genuen kriston indarrakin, oso kontzertu ona izan zela esan ziguten, bai, diskotik ezberdina, diskoa finagoa da, leunagoa, eta zuzenekoa gogorragoa, eta... Abia puntu ezin hobea, beraz. Bai, bai. Gustora, itxean bezala, egon ginen Bergarako gaztetzian. Sentiberatasun handiko kantua iruditzen zait dela, bai ahotsean, nabarmentzen den gitarra nota horietan, eta baita ere hitzetan, ez? Kolperik ez hartzeko ateak duen autodefentsa mekanismo itzelaren aipamen horretan. Bai, izan ere oso abesti emozionala da. Barrutik atera da. Bueno, ia guztiak barrutik, pertsonalak direnak diskoan barrutik atea dira eta hor bai uzten duela dana. Eta baina ez dit lotxarik ematen, hor uzten dut dana eta pentsatzen dut nahiko unibertsala dela, ez? Sentitzen dudana
transmititzen dudana jende askori gertatzen zaiola, ez? Ate bat ireki nahian, ez? Zabiltzanean eta lortzen duzunean azkenik atea irekitzea, bapatean ixten denean frustrazio hori onartu behar duzu. Eta nik uste dut inertzia hortik doala. Diskoa, orokorrean hortik doa, ez? Ezin lortu dezakezuna onartzearen frustrazio hori, edo min hori ez. Eta horregatik atera da, horrela. Bueno, euskeraz abesten duzu nagusiki, baina diskontan badoa kantu bat, My Woman izenekoa, euskeraz naizen emakumea. Eta horre nolabait zure baitako emakumea, beste behin ere, zure barrutik ateratako emakume hori, eta nolabait alduntze edo boteretze bat, berantiarra kaso, baina alduntzeari buruzko kantu bat dela esan genezake, ez da? Bai, denboran marka edo marra ikuskatzen dut eta konparatzen dut gaztaroko nerabea, gaztea eta heldua, ez? Eta heldua, adinaren poderioz, heldu naizen emakumea izatea, ez? Bizitako guztiarekin eta abesti horretan salatzen duana da nerabezaroan eta gaztaroan lapurtu zidatena, ez? Garaian gizarteak lapurtu zidatena. Ze gaur egun ikusten ditut neskak mutilen gauzak egiten, abestian diodan bezala, nik izotzpistan hokeian jokatu nahi nuen, baino patinaje artistikoa egin behar nuen. Edo parkean skater izan nahi nuen, baino haien neskalaguna ginen da bankutik behiratzen genituen. Mugatzen zineten. Pasibidade hori ez, eta gizartea orduan horrela antolatua zegoelako eta nintzelako ausartu hain gazte izanik mutilen gauzak egitera. Eta gero talde bat sortu nuenean, gitarra eletikoa ikasi nuenean da gizonen munduan, mutilen munduan sartu nintzenean, neska bakarra nintzen, hor ahalduntze bat eman zen. Eta hortik aurrera gero birkit beste ahalduntzen bat izan da, ez? Bakarrik egitea, neu bakarrik. Orduan gaur egun heldu naiz hori guztia begirada bat da bestia. Eta My Woman ingeleraz, euskaraz nire emakumea horrela ez dut itzuli, naizen emakumea da. Eta hori kontatzen dut, ez? Ahalduntze bat da, noski, baino baita salaketa bat, zerbait lapurtu zidaten garaian. Ingelesez bestea ere, barrutik atera zaizu, zuk aukeratu zenduen kantu hori bereziki edo lehenengo hitzak ingelesez atatzi zaizkizun? Ingelesez, neu ingeles filologoa naiz eta irakaslea. Eta orduan oso erraz ateatzen zaitez. Baina hala ere nik uste dudala gehien bat miresten ditudan atzerritar, emakume atzerritarren eraginez abesten dudala. Horrela, abesten dudan moduan hor, garaian Jane Cloer entzuten nuen asko, australiarra, eta haren eraginez sortu nahi nuen olako zer. Eta abesti hori ezberdina da, diskoan, badaka kutsu hori, bakarlari atzerritarraren kutsu hori, rockarekin, ez, bandarekin ustatuta. Bueno, musika eta generoa, hortan zu aritua, aditua bazara irratian, ez, bereziki. Eta esan genezake, zorionez, euskal musika gintzan gaur egun behintzat panorama asko aldatu dela, ez, eta ez bakarrik kantari, musikari asko dira emakumezkoak direnak, ez da? Gehien posten hauena hori da, badakagu leku bat, alde batetik badakagu leku bat horreztenan, badakau errespetu hori, ez, sentitzen duguna, eta aurrera pauso itzela izan da, bai emakume zen gizonen partetik. Baina gehien posten hauena da neskak animatzen direla, oholtzara ateatzen direla musikariak gehien bat. Abeslariak beti egon dira, edo emakumeei esleitzen zitzaizkien instrumentua jotzen zituztenak, pianoa edo bibolina edo, bai? Baina oholtzara atea dira bateri joleak, gitar joleak, basulariak, sintetizadoreak erabiltzen dituztenak, eta neska gazteak dira, 25 urtekoak eta bar, eta oso pozik nago horrekin, ze azken finean bidea ireki dugu, eredua izan gara. Nire kasuan 5 urte hauek izan dira, aurretik ez nitzelako hain zauna, baina beste batzuen lana ere izan da, ezauten ditugunak. Baina oso pozik nago alde horretatik instrumentista asko ateatzen ari dako, eta inolako beldurri gabe aurrera. Eta lehen bat zegoen beldur bat. Horregatik ez zegoen, bat zegoen zerbait, oztopo bat zegoen. Bai, berbada My Woman kantuan ere jarri ziteken ez nahi nuen talde batean bateria jo eta...
Bai. Eta kantariaren rola eskaintze zidaten behar bada, ez? Bai. Hortik badauka, bai. Badago gauza bat oso zaila esplikatzea kazetaritzan, eta batez ere musika kazetaritzan, ez du nolabaiteko zigilu propio badaukazu, nik ezautu zaitu danetik badaukazu kantaeran, kantuak egiteko garaian zure zigilu propia eta disko hau nahiz eta aldaketa handi bat izan, jauzi handi bat izan zuretzako estilistikoki, ekoizpen aldetik, baino birkit ezautzen genuen birkit hori hor dago, ez? Eta hori era berean gauza oso ona da, ez? Zure alde hitz egiten duena. Izan ere, pentsatzen nuen aldatuko zala. Pentsatzen nuen nera besteko modu aldatuko zala eta talde formatuan beste modu baten abestuko nuena, baina okeba horrela atera zen berriz eta pentsatzen dut birkiten zigilua hori dela, ez? Nire lirikotasuna. Naiz eta elektrikoa jo eta distortzioa erabili edo oraingoan intentsitate handi hau eta zarata gehiago egin, pentsatzen dut nire ahotsa dela, ez dut horren beste aldatu. Ez, eta ez dakit aldatu nahi nuke, etorkizunean beste modu batean ere abestu nahiko nuke. Baina oraingoz, abesti hauek 18an Hemeretzian egin nituen, ez? Eta oraindik birkit nintzen, bakarlari nintzen. Danak jotzen dituen zuzenekoan bakarrik eta ekarri ditut banda formatura. Baina ahotsa esan didate, askok esan didate, bai. Nire sigilu propioa dagoela hor. Eta nik pentsatzen dut euskal zena eta entzuten dudana atzerriko eraginen arteko bat dela, ez? Euskal zena hor dago, eta atzerriko asko dago, atzerriko emakumeak entzuten ditut taldeak ere, gizonezko taldeak ere, eta hor izan ere netzako sorpresa atsegin bat izan zen, nik zure daukadan birkiten lehenengo irudia da, AC amplifikadore ezagun, mitiko baina era berean oso ona izateaz gain, handia, pixutxua, eta gitarra batekin, ez? Eta gau, nek irudi hori ikustean, gainera ez zan pose bat, benetan horrela ibilizarelako, orduan esaten, hemen zerbait hona egongo da, ez? Horrelako jarrera batekin eta horrelako elementuekin taula gainera igotzea, ze gainera taula osoa zuretzako zan. Bai. Izan ere, bakardade handia zan, hori, bai, ez dut faltan botatzen oso gustora nago orain. Baina egia esan, karo, benetakoa zen aurrez 9 urtez egon nintzelako jotzen. Osea, nintzen bapatean agertu, ez, nire etxetik atera. 9 urtez honuen, oran eta Red Carminen eta taulak hor zauden, ez? Orduan inolako konplejurik gabe, inolako arazorik gabe, eramaten nuen amplia, gitarra eta betetzen nuen estanokidea, ohituta nengolako estenatoki gainean egoten, naiz eta 6 urteko tarte hori egon, musikarik egin gabe. Eta nik enuen sentitzen horren beste betetzen nuenik, oso bakarrik sentitzen nintzen egia esan. Bai. Orain aldiz, zure apustua taldearen aldekoa da. Bai. Pentsatzen dut ere uztartuko dituzula, ez? Bakarkako emanaldiak, taldean. Bakit oso galdera sinplea dela, esango diazu behar da nahiago zula taldean, baina une honetan nahiagoko zenuke taldean. Gehienetan taldean nahiago izango dut. Bakarrik ez dut askorik egingo, ez baldin bada zerbait berezi eskatzen diatena, eta bai hasi naizela Patxi Agirrerekin, Patxi Agirre basularia da, eta sintetizadoreekin lan egiten du, eta bikote moduan goaz, biok. Eta hor bai, koltsoi horrekin eta konpainia horrekin, bai animatzen naizela, noizean behin egitera, baino talde formatuan goaz. Eta bakarrik ja, ez dakit, nekatu nintzen, hain bakarrik egintzea. Orain taldean egin duzu bidea. Bai, orduan ez dut ikusten. Kantu batzuk aipatu ditugu, baina pentsatzen dut, noski, logikoa denez, idazleak edo musikariak disko berria edo liburua berria eskuan duela, pozik egoten da bere maitzarekin, eta zu pentsatzen dut pozez zabiltzala. Esplikatu pixkat prozesua zezuke Zarozko Fidelenean garatu duzu, Mikel Casalisekin, Mikel Anestesia bezala ezagunagoa. Zure idoloetako bada, ikusita zenbat aldiz versionatzen duzu. Ez dira idoloak, Neu gorriak. Ez dira idoloak. Gauza pitxia gertatu zain negurekin. Azalduko dizut hori. Bai, noski. Negurekin, negu da nire gazterako soinu banda, Borreroak, diskoa, nire gaztaroa. Helduen mundura
iritsi nintzeneko soinu banda, ez? Eta gatazka politikoa, garaiko gatazka politikoa, kaleak, eta itxoiten, bai, izan da lan nire bizitzako kantuetako bat, baino gaiagatik, ez? Bapatean entzun nuen nire dedikatua, edo nire zuzenduta zegoen kantu bat, emakumeari. Zu interpelatua sentitu zinean, ez? Kantu hori. Eta Modiozko kanta, orain disko honetan egiten duana ere, musikalki eta ez dakit, badakalako xarma emozional hori, ez? Gaiagatik, hori ere barruan zegoen. Eta hori da, negutaz, ze nik ez dut taldea jarraitu berez, ez naiz jarraitzale sutsua esan, ez dut ikusi kontzertuetan, esan ozenki, nola zen, hitzeginen egon nintzen, eta hor bizi izan nuen, garaiko zea hori, baina dana izan da patua, eta Mikel Gazalizena ere izan da patua, bapatean agertu da hor, eta oso eskertuta, Fidelenean, bera izan zen Perlaken teknikaria, soinu teknikaria, orduan Ilargik eta Patxik komentatu ziguten, ez? Joango gara Mikelekin. Eta baietz, noski, eta gero Mikel eta Patxi oso lagun minak dira, txikitako lagunak, ganaiak bezala dira. Orduan badago lotura emozional hori ere, gero Mikelek gainditu berri zeukan gaixotasun hori, eta dakit, oso berezia izan zen, dana, behar zuelako, olako zerbait. Eta Patxik esan zuen, behar du olako zerbait. Harrera moduko bat egin genion, taldean, eta bi kontzertutan, kontzertu bat Jimmy Jazzen etorri zen teknikari bezala, 20an, eta hortik aurrera, diskoa grabatu behar genuenean, dana batera joan zen nire asmoa zen Bizkaian grabatzea, ezagutzen ditudan teknikariekin, indie eta nire mundutik datozen pare batekin grabatzea edo galdetzea bintzat, eta patua edo inertziak, kontatzen duen bezala, inertziak ekarri zuen Mikel, ez? Eta hasi ginenean, pasada bat izan zen, maitagarria delako bera, oso pertsona sentibera da eta espirituala da, ez? Eta horretan bai konektatu genuela pilo bat. Eta Fidelenea utzi zigun ensaiatzeko, ez zegoelako modurik, pandemia garaian dana itxita zegoen ensaiatzeko lokalik, gainera bi zarauztar dira, Patxi eta Ilargi eta Mikel eta biok bizkaitarrak, eta utzi zigun, esan genion, aipatu genion, prestatu dezakegu hemen, eta estudioan prestatu dugu diska oso urte bete egon gara estudioan sartuta, ensaiatzen, eta dinamika berriak sortzen, eta oso eskertuta gaude. Eta anestesia da metal mundutik zetorren da, hasieran oso urduri nengoen horrekin, nik gitarra jakin batzuk ekarri nahi nituen, edo soinu jakin bat ekarri nahi nuen, ez? Eta esaten nuen, baina metal mundutik dator, nola ustartzen dugun hau, eta fijatu nintzen, konturatu nintzen, oso produktu fina dela, oso detallista eta kriston soinua ateatzen diola, eta ez duela bakarrik metal egiten, beste hainbat lan erakutsi zizkidan, eta oso pozik, berarekin batez be hori. Egon gareako urte bete sartuta Fidelenean eta Izaskun eta berarekin orduan, pozik. Bueno, eta disko horretan dago, Modiozko kanta gero entzungo dugu, zure bakarkako bersioa, baina taldean grabatuta, eta zer diren talde handien, oso kantu ezagunen bersioak egitea, ez? Arrisku bat ere badalako, baina zuek nolabait noiz musika indie horretan alako eklektikotasun bat hor badago bi gitarren artean, zure ahotsarekin eta diru erortzen doan kantu bat da, baina oso airoso atera zarete, ez? Bersio horretan. Zer zioen berak, adibidez? Mikelek? Bai. Mikel negar batean, zegoen. Bai. Oso polita izan zen. Negar batean hasi zen. Batez be Inigo batik, ez? Claro. Printzipioz omenaldia Inigoi egiten genion. Bueno, neu hasi nintzen zuzenekoan jotzen 19an Inigori egiteko. Baina ez kanpen Inigo Mugurzaren ondoan halako bihotz bat jarri dezue. Bai. Eta Mikel emozionatuta, beti ikusi dugu kanta hau tokatzen zenean nahastea edo hor ukituta. Eta asko gustatzen zaio, eta gero Ferminek atzo jarri zuen Twitterren, zabaldu zuen, da eskerrak eman nizkion, eta bai, asko gustatzen zaiola ere. Ezberdina da, ez dakit. Bai, oso desberdina da, baina berean... Baina ezke berdina izatea ere, ez? Ez horregatik, eta zure unibertsora nolabait eraman dezula, ezta. Bueno, musika talde askorentzat,
Bueno, nolaiteko bidegurutze moduko bada diskoa defendatzea, ze gaur egun zailtasun asko daude eta zailtasun erantziak garai honetan, ez. Nolabait ni daukaten sentsazioa da, prentsa edo hedabideen aldetik badala holako sare bat, bozgorailu batzuk musikarientzat, baina gero zailtasun asko emanaldiak egiteko, salmenta duin batzuk egiteko, eta hor nolabait industria baten gabezia sentitzen dut. Bueno, hori zure galdetzen dizut, eta hemendik pasadian beste musikari batzuri ere, ez dakit, zure hausnarketa interesgarria. Bueno, nire hausnarketa ez da objektiboa, ze neu banaiz irakaslea naiz, eta badaukat, musikatik ez daukat bizi beharrik. Garaian autu bat egin nuelako eta hortik jo nuelako, baina musikatik jo izan banu ere gehiago borrakatuko nukeen, ez, orain, baino ez. Eta alde horretatik sentitzen naiz privilegiatua. Alde batetik privilegiatua sentitzen naiz, bestetik ere galtzen dut asko. Ezin diot dedikatu honi nahi nukeen guztia, denbora guztia, eta bar. Eta bai ikusten dudala, industriak gora egin duela, zentzu batean eta esparru batzuetan, baino beste batean ez, oraindik gabezi asko dagoela, ez? Batzuk igo dira, auto horretan edo tren horretan igo dira, eta haientzako pandemiak, pentsatzen du pandemiak on egin diola horri. Eta kontzertu gehiago dauzela, eta beste modu batean antelatu dela dana, eta dana bideratu dela, nahiko ondo nire hitzian. Baina nortzuk galdu dute talde txikiek, amateurrak, edo profesionalak ez garenok, ez. Eta alde horretatik, neure privilegio horretatik egia esan ez dut bilatzen. Eta horregatik nago mukurun. Mukurun badago musikaz besterik ez, musikatik bizi direnak eta gaizki bizi direnak. Eta mukurun nago sortu nahi dualako eta nire musika zabaldu. Orduan ez dut bilatzen alde horretatik industrian sartzea, ez dut bilatzen saltzea. Nik bakarrik nahi duana da kontzertuak eman eta diskoak grabatu. Eta diskoak grabatzeko beharreko kopurua bildu, ez? Eta pentsatzen dut hori, Euskal Herrian hedabidei dagokienez, ni entzule sutsua naiz eta melomanoa naiz. Baina nik bilatzen dut musika, eta musika arkutzen dut badoken eta musika zuzenean. Ez dut beste inon bilatzen. Orduan pentsatzen dut musika gogoko duzunean, Euskal Herrian. Ez duzula zertan itxaron behar norbaitek ekartzea, bai? Noski. Bila joan zaitezkela, alegia. Oso argi daukat. Ni bila joaten naiz. Eta interesatzen, edo txap bezalako aldizkari formalak, serioak, ekartzen dituzten elkarrizketak eta bar, bilatzen ditut. Ez dut itxoiten etxean etorri arte. Orduan pentsatzen dut, gaur egun Euskal Herrian musika egiten baduzu eta ganorazkoa baldin bada, ez duzula zertan dirua utzi behar horretan bilatzeko managerrak edo ez dakiz zer. Entzuna nahi baitzaituzte bilazaitzatela, ez? Eta hori gertatu zait Birkitekin. Birkiten ez nuen kontzerturik bilatu. Dana etorri zen, 2 urtetan jo nuen eta kontzertu bakarra bilatu nuen hemen Bilbon sareanen. Beste guztia aldu zen. Badakit berritasuna nintzela, emakumea nintzela, eta bar, eta garaian behar ziela, ez, emakumeak, ez, taula gainean eta horregatik deitzen zutela, baina nik ez dut inoiz bilatu kontzerturik. Taldearekin gehiago kostatuko duela, bai, bakarleariak errazago dakagu agertzea, ez, baina taldea, baina diotzuna, bilagaitzatela. Ze Euskal Herrian ez dut uste horrenbesteko marketainik edo olako pijerio, horrenbesteko pijeriorik behar dugunik famatu edo ospetsu izateko. Ez duzu zertan ospetsua edo fama hori behar, ez. Eta horrekin nagoen lekuan, mukurun, oso gustora nago. Bueno, bilatuko zaitugu zuzenean ikusteko aukera daukagun, ze gogoz gaude zu ikusteko. Bueno, bi gauzatxo bat, badakizu ageriko delako, nolabaitek zure portadak nolabait eramate gaitu oso portada ezagun batera, ere? Bai. Ez? Ezakit, pentsatzen dut txiste hori behin baino betan egin dizu dela, ez? Bueno, txistea Aitziberri egin genion diseinatzaileari. Portada Nirvanaren. Hori da, Nevermind, ez, kutsu. Ikusi bezain laster esan genion, baina zekarri duzu orain justo Nirvana... Baina konbentzitu
zenuten, argi eduki zenuten hori izango zala. Bai. Bueno, Aitziberorko laga da, diseinatzailea, eta miresten dudan argazkilaria da, donostiarra, eta bere eskuetan utzi nuen hasieratik. Errespetatu duzu. Hasieratik, oso argi neukan, miresten dudalako bere lana, orduan banekien, nonbaitetik aterako zala behar genuena. Eta berak hau ekarri zuenean, inertziaren kontzeptua, uretara botatzen den neska bada, uretara botatzen den neskaren eta inertziak, nola inertziak buruz botatzen denean, inertziak beheruntz eramaten duen, baina gero ez du adierazten, ez da ikusten azalean, baina gero suposatzen da goruntz ere. Orduan, pixka bat hori da kontzeptua, inertziak ekartzen dizkizula gauzak eta zuk bazoazela edo botatzen duzula zeure burua, egin nahi duzunaren bila zoazela, eta askotan ezin duzula inertziaren kontra borrokatu, baina azkenik zerbait aterako dela, eta hortik aterako zara, holako nasketa. Eskerrik asko, Biket, ezoiko moduan edo beste modu batez agurtuko dugu elkarrizketa hau izan ere, orain gitarra gainean jarri eta modiozko kantu hori entzuteko gogoz daude. Eskerrik asko, Birgit. Zuei, gonbidapenagatik. Mila esker. Maite zaitut nire potxarekin, autobusera abiatzen naizen bakoitzean. Maite zaitut bidai luze horretan, loak ezin hartuz. Maite zaitut nire azten herri batean kafesne hartzerakoan. Maite zaitut horma gisak ikusten eta zenbakia ematen didatenean. Maite zaitut, karneta erakusterakoan bilatzen nauten bitartean. Maite zaitut, 2 metro karratuetan eserita itxaroten dudanean. Maite zaitut, agertuta begiekin dena adierazten didazunean. Maite zaitut, zure eskua ikutu beharrean kristalodia ferekatzen dudanean. Itzultzean, liburatu dezain laster, loak hartzen nau zurekin eiteko amets. Eta metxetan maite zaitut laztana, Xabierren olerki obsesibo bat bezala. Sarrik mondatutako narrazio bat bezala, Txagaren obabako ipuin bat bezala. Mikelen historio doltsu bat bezala, maite zaitut laztana. Maite ditut, bizitak irauten duen 55 minutuak. Zerra jotxak, beste hilabete ikusi gabe ogorarazten didanean. Beste kanta ere idaz nezake, baina nahiago dut nekatu egotea. Ta esandia, nekatzen ez zaituena, beste 11 aldiz errepikatuko dizut. Itzultzean, liburatu bezain aster, loak hartzen nau zurekin eiteko amets. Eta metxetan maite zaitut laztana, Xabierren olerki obsesibo bat bezala. Sarrik moldatutako narrazio bat bezala, Txagaren obabako ipuin bat bezala. Mikelen historio doltsu bat bezala, maite zaitut laztana. Maite zaitut
laztana. Maite zaitut, laztana. Maite zaitut, laztana. Maite zaitut, laztana. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun.